Bueno, egunon, eskerrik asko, guztioi, beti da plazer bat, Elgoibarria etortzea, eta horrelako egitarau batekin are eta gehiago. Eta bereziki, bukatutakoan orduan bai izango dela, plazerra niretzako. Bueno, ordu erdi daukat, ez dakite esango diazue, luzatzen naizen, edo motz geratzen naizen, bazpa ere. Bueno, nik osatu dudan, edo osatu izan dudan hitzaldia, edo lotu ditudan lerroak, kultura, kulturgintza eta gugintzaren gaineko, bueno, konsiderazio batzuk, ideia batzuk, galdera asko, galdera askoz osatutako hitzaldi bada, eta, bueno, ea balio digun, bueno, gogoetatzeko, eta azken finean, posible balitz, nolabait egiten dugun honen, egiten gaituen honen elikadura izaten jarraitzeko. Bueno, kultura zergatik zertarako, galdera oso basikoekin hasiko naiz. Kulturak oihana bezatzen du. Xoan Bello poeta asturiarraren hitzak dira. Kulturak oihana bezatzen du. Kulturari gabe oihana baino ez dago. Kultura besteari leku egitea da, Koldo Izagirre. Eta galdera batzuk behar bada. Nork egiten dio nori leku hemen eta orain? Nork egin behar dio nori leku hemen eta orain? Koldo Izagirren galderari Mariluz Estebanek erantzun zion. Kultura emakumeari leku egitea da. Urrats bat aurrera emanez. Alegia, nortzu dira gure besteak. Horrek, hoien identifikazioak ematen digu nolabait, sortzen dugun kultura horren tasunak, ezaugarriak, nolakotasunak, eta izan nahi dugun, eta egin nahi dugun bide horren kualitateaz ere hitz egiten dugu. Beste hoiek, gugaren beste hoiek identifikatzea. Beste geruza batean, zer da kultura? Adibidez, Quebeceko kultur politikaren manifestu, bere garaian ezaguna izan zena, Quebec ere bi hizkuntzen diglosian borrokan dabilen kultura bat, ezta? Eta hango manifestuak esaten du, kultura oinarrizko ondasun bat da, eta jendartean bizitzeko giza dimentsioa eta dimentsio ekonomikoa ezinbesteko diren heinean, dimentsio kulturala ere ezinbestekoa da. Alegia, izatea eta edukatzea baldintza materialak beti giza talde bati eta lurralde bati esleitzen zaizkiola. Baldintza materialak ez dira inoiz abstraktuak. Beti giza talde bati, komunitate bati, norbaiti begira, talde bati begira gauzatzen dira. Eta baldintza materialak nolabait askabide, bide bat izan daitezken moduan, baldintza material horiek askabide izango dira baldin eta giza talde horren askabide inmateriala ere gertatzen bada. Bueno, hau diot askotan esaten delako, alde batetik, ezkerreko begirada batetik, kulturaren eta kultura identitatearekin lotutako elementu gisa ulertuta nolabait beti balio materialen azpian jartzen den kontu bat izaten delako. Lehenengo janaria, lehenengo etxea, lehenengo bizikalitatea, lehenengo hori, eta gero etorriko da hizkuntza, gero etorriko da kultura, eta gero sekula ez dator, ez da. Sarritan, kulturarako diruak eta kudeatzen dituztenek ere beti planteatzen dizute galdera hori, eta niri ere askotan planteatu diate, bai, kulturaren alde deno gaude, baina krisi garaian non jarriko dugu dirua, ez da. Behar bada krisi garaian, inoiz baino gehiago kulturan jarri behar da dirua. Beste aipamen bat. Kultura eskubide bat da, baina kapritxo bat dirudi. Ez dago kulturarik, gabeko herririk, kulturari gabe ez dago herririk. Eider Rodriguez. Kulturaz, herria aipatu dugu.
Euskal kultura, zergatik, zertarako. Beste bizita, euskal kulturaz, hizkuntza eta kulturaz. Zita bat, pentsalari handi batena, Josia Zurmendi, orain dela kasi 30 urte, Euskaldunak eta Espainolak liburuan. Euskal nazioa atomizaturi dago, hori badakigu, bildu egin behar da. Non? Kulturgintzak bakarrik esan lezake non bildu. Horixe da gure kulturgintza. Herrigintza, naziogintza, komunitate baten berregintza. Hori ere, bada gure kultura. Eta bigarren zita, Lehengotzonek ere aipatu duen autore batena, eta guretzako erreferentziala dena, ezinbestean Josu Amezaga. Euskal jendeak hizkuntza garatu du bere kulturaren araudi nagusi gisa. Behar bada beste batzuen ezean, seguraski. Eta horixe da gaur eta hemen gure kulturaren sistema adierazle nagusia. Josu Amezagak hau bere tesi doktoralean idazten zuen, orain dela 20 urte edo izango da. Gero hartuko dugu, zita hau ere aztertzeko pixka bat, galdetzeko gaur egun horrela ote da edo zerbait aldatu ote den. Euskal kultura zer da, beraz? Euskal kultura gu gara, hemen gaudenok, eta beste batzu gehiago, behar ez askoz gehiago. Alegia, euskal kultura euskaraz egiten dugun hori da. Euskal kultura egunero bizitzeko balio digun hori da. Gertatu izan zaiz sarritan eta desentetan, kontutan hartzeko moduan gutxienez, gaztei, ikasle gaztei, galdetu izan diedanean zer da euskal kultura zuretzat, esaten dizutela, euskal kultura terkitixa da, euskal kultura bertsoa da, euskal kultura pilota da, dantza da, harri jasotzea da, aizkolariak dira. Eta orduan galdetzen diozu, eta zuk horietatik zer egiten duzu, esate izu ezerrez. Beraz, zuetzara euskal kulturakoa. Beraz, euskal kulturak zertarako balio dizu, ezta? Postal bat, souvenir bat, telebistako saio bat, arratsaldeko siestea egiteko une horretan, bai? Alegia, zer da euskal kultura? Guk egunero egiten dugun guzti hori, ezta? Alegia, edozer, euskaraz egiten dugun guzti hori. Edozer egitearen hori uste dut 80ko kultur mugimendutik nolabait demostratu den gauza badela. Edozer egin litekela euskeraz. Eta beraz, edozer egiten den guzti hori euskeraz egina den heinean dela euskal kultura. Obiedade bada, baina egia da gauzak batzuetan bestela ere manifestatzen direla. Beraz, eguneroko bizitzari aurre egiteko balio digu, edo bestela, ez da kultura bat. Beste kultura batean, edo beste nonbaiten gaude. Beste datu bat honen inguruan, alegia gure gazte batzuk, ez dugu orokortuko, baina batzuk, ez badute euskal kultura konsideratzen duten hori beraien praktikara ekartzen, o beraien praktika denik, beste modu bat esan da, beraiek egiten dutena euskal kultura ez dela uste badute, badago beste aldaera bat, eta da, gure artean bizi dien elebakarrak edota gu bisitatzera kanpotik gero eta gehiago datozen jendeak, ezta? Eta jende horiek ze postal jasotzen dute turismo bulegoan, zer da euskal kultura? Euskal kultura da gastronomia, euskal kultura da paisaia naturalak, normalean belaze berde eta itxaso urdinak, euskal kultura hiria da, Guggenheim da, herri kirolak dira. Alegia, postalean jasotzen den eta kanpora begira zabaltzen dugun kultura hori, euskal kultura hori, hizkuntzari gabeko kultura bat da, gero eta gehiago. Hizkuntzari gabeko kultura bakarra ote gara munduan, mutuak ote gara, mutu nahi gaituzte, edo mutu izatea, erdaldun izatea ez ote da. Unek ere badu beste ertz bat, alde batetik, batzuetan kanpotik mutu nahi gaituzte,
Eta bestaldetik exigitzen digute euskal kultura munduko ezein hizkuntzetan egin liteken kultura bakarra izatea munduan. Munduko hizkuntza guztietan. Noski, espainolez, frantsesez, baina segi munduko guztiekin. Hori da guri eskatzen zaiguna, eta aldi berean mutu egon gaitezen. Euskal kultura eraikuntza sozial bada. Eraikuntza bada, artefaktu bada, asmakizun bada, gainontzeko kultura guztiak bezala, zorionez. Eta eraikuntza badelako, artefaktu badelako, asmakizun badelako, horixe dugu eskutan. Asmatu egin dezakegula gure burua. Eta hori zorte handi bada. Euskal kultura ez da esentzialista, euskara oinarri hartzen duelako. Ez da esentzialista kultura historiko eta kontingentea delako. Eta hizkuntzan oinarri hartzeak ez du esan nahi esentzialista denik. Judy Butlerrek eta identitateaz norbaitek zerbait badaki, Judy Butler da, berak esaten du identitate guztiak eraikiak direla. Zorionez, berriro diot, geure burua eraikitzeko aukera ematen digulako. Baina beti behar dugu, berak esaten du, beharrezko esentzialismoak. Jakinda esentzialismo hori historikoa, momentukoa, eraikia. Eta ez dela betierekoa, eta ez dela infinitua, eta ez dela gu baino aurregakoa, ez ondorengokoa, gu dakargun hori dela. Baina beharrezko direla esentzialismoak. Eta esentzialismoak identifikatu egin behar ditugula eta erabili. Eta gure esentzialismo historiko, kontingente, eraikia, alegia, oksimoron bat, ez oksimoron ez kontraesan baden horrek, hori zein da, gurean hizkuntza da. Zergatik? Hortik salbatuko garelako eta bestela ez garelako izango. Azkenean, arrazoi praktiko bat ere badago. Euskal kultura beraz aldakorra da, zorionez. Artifiziala da, kulturala da, politikoa da. Eta euskal kultura, konkretuki, kultura hegemonikoek ez dituzten bestelako implikazioak ditu. Euskal kulturak pronostikoen kontrako borroka bat provokatzen duelako. Hegemoniaren itoaldian arnasa ekartzen duelako, baina ez guri bakarrik, baizik eta mundu guztiari eta gure inguruko eta ezain inguruko hizkuntza eta kultura guztiei. Euskal kultura tradizio bat da, etenez eta jarraipenez osatutakoa. Alegia, aita hiltzen duena, 20 urtetik behin, ama hiltzen orain hasi dena, baina aita eta ama hiltzea, aita eta ama jarraitzea da. Alegia, tradizio bat bere buruarekin, bere ondorengoekin izango denarekin, elkarrizketan, edo eztabaidan, edo borrokan. Baina bide bera aurrera eramaten. Euskal kultura anitza da, netzako kontzeptu hau interesgarria da. Eta anitza izan behar du, eta lokaztua, eta nastua, eta kutsatua, eta besteari leko egingo diona, lehenik eta behin geure buruei, batzuetan geure buruez besteranduak bezala bizi baikara, eta gaur eta hemen bizi garen guztiok, edo bizi nahi dugunok, bederen kabitu behar dugu bertan. Anitza da, euskal kultura ezin da Goierriti bakarrik ulertu, Barakaldotik ere ulertu behar da, ez da bakarrik Xabier Lete, Labasu ere bada, eta pixka bat estutzen banauzue, segun eta noiz, bereziki Labasu da. Eta euskal kultura anitza da, besteak beste, aniztasuna, beste hizkuntza eta beste kulturena, euskal kulturak baino ez duelako bermatzen hemen eta orain. Hizkuntza eta kultura hegemonikoek egiten ez duten bezala. Beste geruza bat, interesgarria. Ibai Iztueta, bere tesi doktoralean honela dio. Euskal kultura zer den zehaztea ez da auzi zientifikoa. Hain gutxi kuantifikatu liteken zerbait. Baizik eta diskurtsiboa eta ideologikoa. Beraz, euskal kultura ideologikoa da. Bestela esan da, ideologia bat da. Bestela esan da, konpromisoarekin du zerikusia. Izan daitezke kulturak konpromisoarekin zerikusirik ez dutenak? Guk ulertzen dugunean izan daitezke. Besteak beste, beraien buruaren erreproduzioa eta zabalkundea
etengabekoa erabat bermatua dagoelako, ez? Baina geurea zalantzan dagoenean, ezinbestean, engaiamendua edo konpromisoa eskatzen digu. Engaiamendu edo konpromiso hori, ekosistemaren kate horretan, bakoitza bereak izango ditu, baina beti ere ekosistema bagarela ahaztu gabe. Engaiamendu hori izan daiteke kontzientea edo inkontzientea, baina horretaz ohartu gabe ere, euskal kulturan egiten den guztiak darama konpromiso bat. Naiz eta batek bere etxean, bere lan mailan poema bat idatzi eta uste duen, horrek ez duela bestelako inplikaziorik. Eta baditu. Beraz, ideologikoa da, horrek esan nahi du, dena dugula jokoan horretan. Ze esan nahi du honek baita ere, ideologikoa eta diskurtsiboa, Ibai Iztuetak esate zuen bezala. Diskurtsiboa da, nolabait, geure kulturaren gaineko diskursoa, inguruko diskursoekin harremanean eraikitzen dalako, eta eraikitzea beste erremediorik ez dugulako. Euskal kulturaz hitz egin behar barin badugu, kultura espainolaz eta kultura frantseraz hitzein beharra dugu, aldi berean. Ezin da isolatu, ezin da abstrakzioan jarri, ezin da esan, hau da euskal kultura edo ez da, segi dezagun hitz egiten, bai ez, hizkuntza ez, nola ez. Bestearekin harremanean eta besteak nolabait baldintzaten du diskurso bat edo beste bat eraikitzea, ideologia bat garatzea edo beste bat. Zergatik? Harreman horietan gaudelako. Eta harreman horiek botere harremanak direlako. Eta kasu askotan, harreman ekonomikoak, botere ekonomikoari lotutako harremanak eta espazioen okupazioak. Eta nolabait bakoitzak bere kulturari eman nahi dion bide horren gauzatzea errezago edo zailago egiteko eremuak dira, ezta? Ze hor jokoan dago, ze kapital kultural, simboliko, ekonomiko, politiko aitortzen zaion, hizkuntza bati, kultura bati eta besteei, ezta? Alegia, hizkuntza berdintasunaz edo diglosiaz hitz egiten ari gara. Alegia, berdintasun kulturalaz edo diglosia kulturalaz. Ka txikiko kulturaz, kultura txikituaz, ka handiko kulturaz, gugeuk zer uste dugun den letra handiko kultura eta txikikoa. Emakumeen eskubideaz hitz egiten dugunean, edo hitz egiteko, ezinbesteko da, gizonen privilegioaz hitz egitea. Gauza berdina da, ezin da abstraktoan hitz egin. Hau edia emakumeen eskubideak. Nolabait, sistemiko baten barruan ulertu eta bereziki praktikatu behar dira, ezta? Bien arteko botere harremanaz, batari eta besteari aitartzen digun kapital simbolikoaz, lekuaz, ahotsaz, botereaz, bai? Alegia, genero berdintasunaz hitz egin behar da. Edo desberdinkariaren arrazoiez eta egiturez. Ze gertatzen da sarritan? Ez badugu eztabaida hor jartzen, batzuetan iruditzen zaigu, geure gertutik ikusten dugun hori, geure gertutxotik ikusten dugun horrek nolabait ematen digula berdintasun ilusio bat. Bai hizkuntzan, bai kulturan, bai generoan, bai bizitzako beste alor askotan, ezta? Eta galdera, benetan berdintasunean gaude? Uste badugu genero berdintasuna, hizkuntz berdintasuna eta kultur berdintasuna existitzen dela, horretzago borrokarako lekurik, ez da? Uste dut hori ere badela hegemoniaren ondorioetako bat, pentsatzea guztiok berdintasun planoan gaudela. Eta susmoa daukat, hori gaur egun gero eta gehiago sinesten dugula. Nolabait zerbait lortu dugun horretan, berdintasun bat iritsi dugula. Eta berdintasunera iristen garenean, iristen gara post guztietara. Post linguistikara, post kulturara, post. Eta post horrek zer esan nahi du, pixka bat zera bat eginez, ironikoki post horrek esan nahi du, askatasun individuala baino ez da existitzen, eta nik nahi dudana egiten dut. Hemen inork ez du nahi duena egiten, oso gutxitan egiten dugu, eta oso gutxitan ohartzen gara zer egiten ari garen benetan.
Baina, badira, askatasun guneak, hori marxismoak ere esaten du, gizarte guztia antolatua dago, goiti bera sistema eraikia dago, baina askatasun gunea langileen borroka izango da. Edo feminismoak esaten du, bai, dena montatua dago, baina askatasun gune bat feminismoa izango da. Eta beste askatasun gune bat, hizkuntza minorizatuen eta kultura minorizatuen normalkuntza eremua da. Hoi die, askatasun eremuak. Alegia, pronostiko berdintzaile uniformizatzaileen kontrako borroka guztiak. Eta askatasun kolektiboen, eskubide kolektiboen aldekoak. Beraz, kultura eta hizkuntzaren lotura ideologikoa da, izan behar du. Bestela, gureak egin du. Ez da egit espainolek lotura ideologikoa egiten duten, jakina baietz. Ez gure terminoetan, ez hilalabiziko terminoetan. Baina gurea ezinbesteko. Edo bestela, hegemonia lortu behar dugu. Eta gero ja, lasai bizi. Bueno, minorizatuaren leku paradoxikoa. Oso leku paradoxikoa da minorizatuan dauden hizkuntza, kultura eta bestelako agente eremu edo egon daitezkena. Zergatik, alde batetik, ajeak ekartzen dizkigulako. Alegia, hizkuntza diglosia, kultur diglosia, bai? Hizkuntza minorizatua izan da, kultura minorizatu bat sortzen dugu, transmisio sormen naturalik apenas dago, dana da etena, dana da oztopoa, saltuka ibili behar gara, ez du euririk egiten euskeraz, bai? Orduan bere ajeak asko ditu, periferian leku bat hartzeak, zentralitatera ezin sartu, auzolotxak, auzogorrotoak edo autolotxak, autogorrotoak eta gure autogezurrak, gure askatasunak eta guzti horik elikatzen dutenak, ajeak ez da. Josu Amezaga berriro, eta hain zuzen jakinen jardunaldi horietan, gauza oso interesgarri bat esan zuen, lehen aipatu dudan bere zita bati lotuta, ez? Nolabait esanez euskaldunok gure sistema ezaugarri gisa hartua eta ekarri dugula gaur egun arte, eta ohartaraztezun gauza batetaz oso interesgarria kontutan hartzekoa, ez? Esatezun, orain artean ezagutza erabilera nortasuna eta lurraldea, esango dugu munduko kultura guztiek nolabait ibiltzen dituzten lau urrats horiek osagarri izan direla, ez da, alegia. Ezagutza gure kasuan, euskara ikasi dugu, euskara erabiliko dugu. Hori izan gure presupuestoa. Erabiltzen dugu, erabilera praktika horrek, nolabait praktika horrek ematen dizun hortasun bat, norri izate bat, bai, egiten duzun horretan. Eta norri izate hori, nolabait, talde bati edo lurralde bati, zerbait, nolabait, fisikori edo mugatu bati lotua dago. Bueno, Amezagak esaten du orain, lau kontzeptu horiek elkarrengandik aldentzen hasi direla. Ezagutzak ez dakar erabilera, erabilerak ez dakar nortasuna, eta nortasuna ez da lurralde fisiko bati lotzen. Baizik eta nortasunak dira, hori beti izan da, baina gaur inoiz baino gehiago, eta nolabait sakabanatuak eta urrutikoak eta bertakoak izan daitezke. Eta bueno, Amezagak esaten du, eta horrek kultur estrategia bat garatzea eskatzen du. Kultur estrategia berri bat, desberdin bat, herri gisa iraungo badugu. Aipatu dudan, edo Amezagak aipatzen duen aldaketa hau, ezagutza erabilera nortasuna lurraldearen arteko lotura gero eta askeagoa dela eta gero eta parteagoa dijoa zela, ez dira bata bestearen ondorio edo bata besteari lotuta dijoa zen. Kontuak, gaur egungo gure gizartearen ajeetako bat da, ez da? Gure globalizazio gizarte honetan eta eskubide individualen eta eskubide individualak, kontsumo eskubideak bezala ulertarazten digun gizarte horren ondorio gara. Hor ere bizi gara, bai? Eta lurralde fisiko batean bizi gara, eta bereziki orain arte, adin badugunok edo, baina ez dakit gure seme-alabak lurralde fisiko batean bakarrik bizi ote diren. Gu dagoeneko ez gara lurralde fisikoan bakarrik bizi, WhatsAppean bizi gara, konstanteki gauza guztietan horrek aldatu du gure bizitzeko modua eta antolatzeko modua eta praktika egiteko modua. Orduan, eta gazteek zer
ze lurralderi eutxiko diote, euren lurraldea zein da, euren jakintza zein da, euren erabilera zein izango da, erabilera horrek zer ematen die, nortasuna ematen die edo ez die ematen, bai. Hori dana berpentsatu beharrean gaude. Baina, minorizatu izateak baditu abantailak baita ere, bai? Periferiko izatearen abantailak, eta niretzako interesgarriak. Eta bat da, begirada kritiko interesgarri bat izateko leku posible bakarra periferia dela. Gero eta argiago ikusten dut hori. Hegemonian boterea duzu, dirua duzu, guztia duzu, baina horrez dago begirada kritiko posiblerik. Eta begirada kritiko posible bakarra periferian dagoelako, ahalduntzeko leku posible bakarra periferia da. Eta eraldatzeko leku posible bakarra periferia da. Eta horrela, hortik abiatuta, hizkuntza eta kultura, alduntze hizkuntza eta alduntze kultura bihur litezke Maria Raimondez, poeta eta itzultzaile galiziarrak esaten duen bezala. Lehen esan dugun bezala, hizkuntza minorizatuetan euskeraz jarduteak badituelako bestelako implikazioak. Kultura hegemonikoak ez dituenak. Besteak beste, galga bat globalizazioari. Besteak beste, globalizazio uniforme eta uniformizatzaile horri aniztasuna ekartzea. Berezkotasuna ekartzea. Hegemoniari airea edo haizea edo oxigenoa ekartzea. Autodeterminazioa edo asimilazioa. Lehen ere, Gotzonek zerbait aipatu du, Arkaitzkanok jakinen orain dela 3 urte horrela idatzi zuen. Buruaskitasun ekonomiko erabatekoa kimera denez oraingoz, Euskal Herrian, ez litzateke txarra horizontalki eta de facto aspaldian praktikara eramaten dugun buruaskitasun kulturala erakundeetatik benetan bultzatzea. Horretarako jakina egiturak fedea izan beharko luke sortzaileengan. Energetikoki buruaskitasunez jokatzea ez da posible une honetan euskaldunontzat, badakigu. Eta politikoki ere ez. Bankuetxekoiki ere gero eta gutxiago itxuraz. Kulturalki buruaskitasunez jokatzea ordea egingarria da. Nazio bat bezala alegia. Euskal Argitaletxe, antzerkitalde, musikari eta zinemagile askok jada egiten badute administrazioak zergatik ez. Zer falta da horretarako? Egituraren, gozilaren, fedea. Arkaitzkanok. Autodeterminazio kulturala posible balitz, zer? Artikuluan. Lehen Gotzonek esan du, aitortze ote diegun erakundei nolabait badirela, aitortze ote diegun edo ematen diegun konfiantza edo eta agindua kulturaren esparrua arautu eta ordenatu dezaten, emate ote diegun. Alderantzizko galdera ere posible da, Kanok planteatzen duen bezala, alegia, noiz izango dute egiturek konfiantza eta fedea sortzaile, antolatzaile, ekoizle, nolabait ekosistema horretan dabiltzenengan. Fedea, Josia Zurmendik esaten zuen bezala, lehen irakurri dudan zita horretan ez, kulturgintzak esango du non bildu, ez da lan makala, baina uste dut hori dela esango duen bakarra. Edo horrek esaten duen lekua izango dela benetan aurrera egiten lagunduko diguna, eta ez beste eremu batzuetatik, basta egiten energiatik edo bankuetxetatik edo sistema ekonomikotik. Horrekin ere aurrera egin dezakegu edo atzera, antzakero eta atzerago. Baina benetan hemen jokatzen ari garenaren muina kulturgintzak esango du nora jo. Kulturgintzari ze bide ematen zaio, nolakoak, nahikoak, urriak, nola daude gure sortzaileak, ze baldintzatan. Zergatik sortzen dute norberaren bulkadaz arago, zergatik sortzen dute argitaratzen, zergatik plazan jartzen, zer jasotzen dute ordainetan, zer ematen diegu. Ni egia esan, aldiro, kultur sormenezko
liburu bat dela, disko bat dela, antzezlan bat dela, filma bat dela, edozer, beste 1000 kontu, artelan bat, berdin dit, edozer dela, beti nolabait, zait, eskerrona baino ezin dut sentitu. Hori sortu duen erekiko. Benetan, iruditzezat, dala, ez dut esango milagro bat, ze milagro hitza ezat gustatzen. Baina bada gauza bat eskuzabaltasun ariketa ikaragarri bat. Naiz eta inork esango, baina hori norberaren bulkadaz, norberaren bulkadaz, baina hor sartutako orduak, eta guri emandako lan horri, nola ordaintzen dugu. Nork ordaintzen ditu ordu horiek. Bai? Nork jasotzen du, nork jartzen du tradizioan, nork transmititzen du, sozializatzen du. Bai? Elikagai guzti hori nola pagatzen dugu, ze bisarekin, ez da? Uste dut ez dela pagatzen. Baina, fedea, esaten zuen Kanok, baina fedea baino zerbait gehiago behar da. Eta uste dut Gotzonek horreta zerbait hitz egin duela, eta nik lerro bakarrera ekarriko dut, baina azken aldian behar bada errepikatu da, baina ez horregatik ez da berria, kulturarentzat itun bat behar da. Itun bat behar da. Euskal kulturarentzat itun bat behar da. Eta hor, ekosistemako, eta ekosistema horrek bere merkatua behar du izan, baita ere, eragile guztiak bildu beharko lirateke. Guztiak, lehen aipatutako denak. Eragile bakoitzak, lehen esan dudanez, bere arduratik egin dezakenaz gain, kultur sistema baten parte garela aitortzea eta horren ondotik jokatzea ezinbesteko da, ideia hau bestea beste Olatzosari entzun izan diot. Euskal kultura plazan jartzea. Plazan jartzearen garrantzia. Argitaratzen ez den poema bat izango da, baina ez da kultura. Transmititzen ez den kultura, ez da kultura. Kultura gauza konpartitua da, gauza eztabaidatua da eta gauza onartua da. Nolabait, gure artean dabilen arnas, oxigeno edo dirua balitz bezala energia hori da. Horra iristen ezpada ez da kultura. Kultura beti da soziala. Kultura beti da elkarrizketa bat denboran, espazioan, bizikeran, belaunaldien artean. Beraz, plazan jartzea, ikusgarri jartzea ezinbesteko da. Eta hau da, ziurrenik, gure kulturak duen ajeetako bat. Ezin ikusgarri jarri. Sortu bai, produzitu bai, baina ikusgarri ezin jarri. Transmisiora ezin eraman. Edo ez eramatea. Transmisioa ez baita euskara eta literatura ikasgaia. Ematea, eskolan, ez hori bakarri bentzat. Eta ez da ere ziurrenera, eta barkatuko diate irakasleek, ez da ere ematen den moduan ere. Transmisioa gehiago da, transmisioa bizitzea da, transmisioa sozializatzea da. Eta Anariri ideia bat lapurtuz, hark esaten zuen bezala, Mikel Laboa nor zen ezagutzea ondo dago, beharrezko izan liteke, baina hori baino gehiago, hori baino importanteagoa da, Mikel Laboa izateko behar den sormen grina sortzea ondorengoengan. Hori da importantena. Beraz, plazan jarri, transmisioa bermatu, eta galdera, zenba gaude plazan, zenba gara. Azken hamarkadetan behin eta berriz galdetu dugun galdera bat, eta zifra diferenteak agertu izan direnak, han eta hemen. Aurten jaso dugu Siadekoren ikerketa bat, elkarretxeak eskatuta, euskarazko liburuak eta musika kontsumoaren inguruan, eta, argazki argigarria ekarri digu. Argigarria, baina ez harrigarria. Ziurrenik, ez da ere lasaigarria ere. Ikerketa horretan, hola bidatutxo atatzeagatik, nabarmenenak hau esedia, euskarazko liburuak eta musika kontsumitzen duguno multzoa, 180.000 lagunek osatzen dute. Hau da, 16 urtetik gorako, euskaldunen, euskaradunen, 125. Eta horietatik, merkatuari fidelen eusten diotenak, alegia, euskal kulturaren, ekosistemaren merkatuari eusten diotenak, 40.000 inguru dira, alegia, euskaldunen 105. Zer interpretatu dezakegu horretatik?
bagenekigun zerbait, diglosia kulturala ekosistemaren parte dela. Ezin dugula beste behin euskal kulturaren azterketa bat egin, inguruko hizkuntzetako beste kulturak aztertu gabe eta horiekiko harremanak kontutan hartu gabe. Osotasun, erderatasun deitu ezaiokeguna, baten menpeko zati dela euskal kultura, ez buruaskia, ez kate osoa mederen eta kontsumoan bereziki. Alegia, askatu egin behar ditugula gure buruak. Argi dago diglosia linguistikoak kulturala dakarrela, hori bagenekien. Eskutik doazela eta eskutik egin beharko dutela alderantzizko bidea, aurrera begirako bidea dena. Alegia, kulturaren arazoak euskararenak dira eta alderantziz. Beraz, gutxiegi gara, baina asko dugu irabazteko. Asko egin dugu, baina ez da aski. Eta egiten dugun urrats bakoitzak urrea balio du. Geure buruaren izatea, izan nahi duguna, izateko bide ematen digulako. Eta berriro, Eider Rodriguezen hitzak ekarriz, kulturari gabe ez dago herririk, kulturari gabe ez ginateke gaur hemen egongo. Eskerrik asko.